luzeok, eta ongi etorri. Ilaski, gaurko saioa hasi nahi dut, aholku eske. Bai, esan? Telebistain eskarmentua, profesionaltasun handia ere bai. Kostatzen ari zait, telebistako lana eta nire bizitza personala banatzea nolabait. Duela gutxi joan itzelako erosketa bat egitera, lehendariari galdetu. Zema da, berak, 10 eta 20 zentimo. Eta nik, zuzen! Jon, hau ez da megi luzen, ez edo. Zer egite duzuzuk, biak banatzeko, bi planoak banatzeko? Ez banatu, bi Ez, planoak, ez. zuzen esan? Bai. Eta listo. Bai. Vale, ba aurrera seiko dugu horrela. Esango dizut bai, konturatu zarela. Bilboko aste nagusitik daukazu. Ah, bai? Bai. Horre, enitzen konstiente hor. Horre, ja konturatu zara. Idoia eta Irati, Gabon, zuek banatzen duzue, miluzeko lehiakide eta persona, bi plano horien arteko bizitza? Kostata, ja. Bai, ez da? Ze badara matzazue 6 saio gurean, eta batez ere, 9.669 euro! Pilatuak! Hori da gutxienez, diru asko. Bai. Diru horrek izan dugu? Ondino pentsetan, gabez, Baskari eder bat, segur, eta gehiago. Baina denok, herri Baskari bat egin ezake. Bueno, segi dezagun badez dirua eta puntua bilatzen eta gozatzen. Animo neskak, zorteo. Igor eta miren, ongi etorri. Zer moduz? Ondo, sorionekoak gu. Zorionek gu, hori da. Erto, aiatik datoz lagunak, kuadrillako lagunak, eta momentuz 291 euro zuen markagailuan, gehiago nahi. Bai. Leia purtsuet nahi zuiebe bai. Bueno, ondo pasatze, etorri ginen da hor segitze du. Ari gara, esan genuelako bizi filosofia hori zen, diru bila baino etorri ondo pasatzera, gero diru erabazi, aldela, baina lehentasuna ondo pasatzera. Ba, ondo pasatu gaur be, ongi etorri. Eta bikote berri bat gurean Josu eta Maialen, Josu Zurbilding, Maialen Tolosarra. Kaixo. Gabon. Haze kurrikuluma, biek ikasi dutelako eta unibertsitateko lagunak zarete, informatika ingenieritza. Josu ari da lanean kafen, baina ez kaf, horrela normalean, kaf signalingen, baizik. Zer da hori? Pof, ba... Señaleak eta horrela. Hoi da. Bai, ez da. Trena nola giratu eta horako gauzak. Haze derra. Bai. Polita. Maialen berriz, Bicomtech fundazioan. Bai. Ira monen dago baita hemen digazu. Bai, hemen gertu aritzen zarete. Baina politena, unibertsitateko lagunak izateaz gain, aritzen zaretela elkarrekin total bodyko klaseetan. Total body. Zer da hori? Zer da hori? Total body. Joaren zarete, ez dakizu horainik ere zer den. Bai, gorputz osoa lantzen da? Gorputz osoa, eta kardio, indarra, dena. Mi luzen gaur ere gorputz osoa jarri behar duzu lehiaketaren zerbitzura. Ados? Bai. Ondo pasa, Ongi etorri, bikote, eskerrik asko gotiarren. Geupe beharko genuke, Total body bet. Venga, miluze, aztera doa! Azteko gure superpareak jarriko dizkiegu. Neskak, ze galdera txarra izaten den, bate galdetuta. Ia, kantu gustukoena. Gauza batzuk ezin di erantzun. Ez, da. Oso gustuko duzuen kantu bat, ez gustukoena badabe. Dinot. Ba, nik esango nuke Olat Salvadorren gelditu hor. Ze ona? Ze derra. Idoia, zeo zer, horan guztoren entzutezune? Vino cantares de amor. Bitu ze ona, anarina bere, Baina bai? jatorrizkoa edo bertsioa? Anarirena. Anarirena, ez da? Anari zalikara. Nor du Maira? Ni. Irati hartu leku mesedez. Kantuak askotan oso ezagunak direnak, baina letragileak beste batzuk izaten dira. Ia ariketarekin gozatzen dugun, kantu hauek zeinek idatzi dituen. Asmatu beharko dugu. Guazten denpera. Zarra Zara Bilbo? Igor Elortza. Ez? Konplize ditut eta? Uxu Alberdi. Oso ondo. Aspaldian utzitako zelda? Jon Maia. Ai, ez. Joseba. Hango bortu gainetarik? Itxaro Borda. Oso ondo. Gelditu hor? Igor Elortza. Kontuz, Maitatasunez? Jon Maia. Ze txarto. Lastima, bai, eta jabetu da, Idoia bera ere, aspaldi utzitako zelda horrek, Joseba Sarrion handiarekin zela lotura, eta hala zen, Berritxarrak taldeak musikatu zuen, gelditu hor, eta hola Salvador, batu dugulako justu, Ane Labakarenak dira hitzak eta zoragarriak,
Konplize ditut eta maite ditu denak, Uxue Alberdik idatzi, Mikel Marquezek eta Ire Aizpek abestu. Zarra Bilbo, Jon Maiak, kantu bat gara ikusi zuenean ere entzun daitekena, Maitatasunez izenekoa da Igor Elortzak idatzitakoa, eta hango bortu gainetarik itxaro bortak hori ondo eman dugu, baina lauak etxekin punturik ez, bat ere, txalorik ere ez? Baina aiarrak oso gator, animoak emanez. Animoak emanez edo ospatuz, ez dira punturik lortu. Animoek emoten. Derto, Igor, miren, musika instrumenturik joetan zuia? Ez. Jo, bai, musikatu ez. Ja, musikarik ezin duzu egin. Jo, bai, baina... Ondo, gustoko duzuen, tresnaren bat? Ni asko gustatzen zait eta rekonozitabilitatea musika instrumentu hartu eta musika horri atatzea asko gustatzen, baina... Edo zein tresnarekin, Bai, Igor Lepe bada gauze bat, habilidade bat miresten dudana. Bai, nik bai. Jendiek egiten duen esaten dut, gaitasun hori izango da nu. Bueno, ez da inbestelako, oza, Nordu Maira, Ni. miren hartu leku mesedez. Pizka bat jotzen dualako nik, baina, bueno, lasai. Euskal Herriko musikariak, ze instrumentu jotzen duten? Asmatu beharko, guazen denbora. Galder Izagirre. Biolina. Maite Larburu. Biolina. Oso, ondo. Joana Otxoa eta de Alazea. Alaiza. Akordeoia. Nes? Inés Osinaga. Pianoa. Epa. Arkaitz Martínez de San Vicente. Akordeoia. Epa. Hartu leku mesedez, miren. Beste lau akatxe hemen ere. Egia da, zera polita izan dela, irudikatu dugulako Galder Izagirre biolina jotzen. Guau! Eta batez ere dauka indarra, sekulakoa Galder Izagirre bateri jolea, dut berritxarrak bazka taldean ari orain. Kuraian, bai. Gorka Hermosa, eta kantu bat gara ipatu dugunez Jon Maiarekin akordoi jole ere aritzen da. Munduko onenetakoa, sekulako maila dauka Gorkak, Inés Osinaga, goze, trikitixarekin, eta beste elektronika, kontu asko uztartzen. Joana Otxoa de Alaiza bera zen piano jolea, astigarragakoa. Arkaitz Martínez de San Vicente, txalapartaria, horrekatekizeko Arkaitz, oso gatorra tipoa. Eta Maite Larburu, biolinean ondo kokatu dugu, baina azkenean lau akatxekin, hemen ere, bat ere punturik ez. Bueno, euretako asko gure lagun handi, eta besarkada handi bat emango digu. Osonak. Bueno, zer joten zu, gogoz geratu zara orain arrotuteko? Ez, bateria, baina, bueno, pizka bat. Piano eta gitarri nik, kontuz, Jotze? Benetan? Kontuz, titulu eta guzti, Abai? Aspaldi utzita, baina kontuz. Titulu eta guzti? Titulu eta guzti. Ze titulu? Piano. Titulu bat. Titulu, Bale, bale. Titulu bat, pianoa. Eta konservatoizokuta. Bai, Hombre, claro. Egin behar dugu talde bat orduan? Beste bizitza baten. Miluzeko banda. Josu eta Maialen, ze instrumentu zaten zuie? Nik lehen biolina, txikitan. Josu, zemat urte biolina zaten? Lau bat urte pasan itxon, baina... Bai. Zaila, Oso txikitan. Eskatzen du. Bai. Zaila biolin jolean entzat eta inguruko entzat. Batez ere, oso zaila. Askoen honen saiatzen, orduan. Maialenek? Bai, ez ederra, Josu, bioline. Nik txistua jotzen nun. Txistua. Ondo? Bai. Jotzen zenuen? Oain ja espalizetik hartu, baino... Inguruko entzat ere gogorra. Bai, horretik harrizut hartu. Bueno, hartuko diozu Maialen txistua, erosi momentuten, seguru. Nordu Maira? Ni jungo naiz. Maialen, hartu leku mesedez. Ariketa berdin egingo dugu, Josu. Musikari galde batetik, ze instrumentu jotzen duten, nazio artean kokatuko gara. Bale? Ia sorta dagoen, guazen bikote denfara. Julieta Venegas? Biolina. Ez? Nora Jones? Biolina. Ez. Vanessa Mae? Pianoa. Kontuz? Louis Armstrong? Saxofoia. Hartu leku mesedez. Maialen. Azarretu egingo gara, Azarretu egingo gara, azkenean. Bai, motibokin. Matxinen marakak zitu... Ez, jendeak garai batean aipatzen zuelako esaera bat bazegoelako. Matxinen marakak baino zoratuago zaude, eta bar.
Ez, Antonio Matxin eta Marakak. Nora Jones. Ja, sabezlaria, pianoa ere jotzen duena. Vanessa Mae da biolin jolea, bestelako musika estilo batzuekin uztartzen duena. Louis Armstrong, What a Wonderful World, eta trompeta. Van Morrison, Belfasteko lehoia. Batez ere kantatu, saxofoia ere jotzen du. Ez hain ondo, bide batez. Baina hain ona da, edo nork esaten dio, Van Morrisoni saxofoia ez jotzeko. Eta bukatzeko, Julieta Venegasek akordeoia, kontzertuetan eta ez dugu ikusi. Beste, bat, ere, Nahi egin dute? Bai? Bai. Etxekuek arrogoteko eta etxetik esateko. Ni banekien? Ni bai. Horintzateke neude miluzera hau kanpaina bat izan da. Etxeko guztiei deialdia egiteko mesedez miluzera etortzeko lehiatzen. Nahi zuenien. Etxetik erraza da. Baina etorri egin behar da, oso ondo beteta zuen zeregina, Lehen esan diogu egiteko oso ondo. Coachin hori bikain. Bueno, orain hasi ja. Bai, orain ja broma bukatuta, azgaitezen puntua biltzen. Idoia eta Irati, isil-isilik, imintzioka. Idoia, joango da, maitxora. Eta saioko lehenbiziko puntuak pilatzen ditugu, nahi genuketa, ondo ospatuko ditugu. Denbora. Arnaz hartu, yoga, birikak bete, diafragma, airea... Bero. Oxigenoa. Ai, oso no. Zerua, altuera, goian, behera jeitsi, aldapa, malda, hegazkinak lurreratu... Zelan, Idoia? Ea margozen. Euskien, izpia... Oso no. Bai, euskizpia. Kareta bat, armarria... Bikain. Bai, goitik bera, bera, jitsi. Eskilarak, aldapa, txirrista... Esan duzu horrela... Bera, jetxi, aldapa, jauzi... Zer da? Nondik? Eskiatu... Zer dori? Trineoa... Zer? Ai! Goitibera... Esan dugu goitik bera. bera. Goitik bera bazan. Ja, zaile, Bueno. Ataunen dena baita hain... Guk badauku baitaren. Baita ere, zazera badago. Ondo, kotxien berandu sartu zara. Bai. Berandu sartu zara, Idoia. Ondo. Ondo, 60 puntu. Eta gira da gaurko azerarekin gehixeago eskatzeko ere ez geundela, hasi gara lehenbiziko puntuak eta pilatzen. Beste, Igor eta Miren. Ni jungo naiz. Miren joango da, eta joan gaitezen puntu gozez, gainera, Aldela, 4 kontzeptuak asmatu, asmaraztera. Bizi, Igor ere, erne, denbora. Imintzioka. Bai, Eta isilik. Xerita, kakainen, komuna, kakalarria, papera, Bea. komuna, ipurdila, indarka, kaka, Berezia da. diarrea, Bai, kaka gorotza, bai, horretziko dugu, oso ondo. Ea, marrazki bat, Igor, ze ikusten da hor. hanka, belauna, Vale. Oso ondo. Oso ondo, Igor. sumendia, Bero? lava, Bai. Ea, azkena, apa Miren. mermelada, potitok, pure, jogurra, Oso ondo. Bai, Miren. jarabia, jogurra, jarabia, Ondo, Miren. Gelatina. gelatina, Edo flana edo gelatina bat. Baita ere, gelatinak egiten duelako horrela. Oso ondo, eta ez da trikimailu txarra, Igor, horrela, eskatologiaren bidea hartu gugia esateko, bale, ondo. Zuzen, ze bestela, diarrea eta bestea, eta bale, ontzat eman dugu, bai, kaka, gorotza, familiako airelako. Da gero zalantzie,
hanka hori zer zen? Bueno, Launa, bai, ikusi dugu. Gu aditua gara, zierri galdetuko diot, txerri hanka bat? Bai, ezta? Txerri hanka bat zen ederto, Maria, irurogei puntu. Bastantzen egon gara txerri hankak. Bai. Bai, pintxo. Inaiz bereziki. Ni bez, bai, gurekin egon dana? Bai, ez da? Bai. Bai, inguruan... Horrek erakusten du dena da ona. Euskal Telebistako kamarak ze ondo. Ze jatorra diren. Eta ze ondo. Txalo bero bat. Elikatuta Eurentzako. dauzen. Txerri hankakaz. Ze kamerak ditugun. Josu eta Maialen, bueno, ja kamera aurreko urduritasunak eta albo batera utzi ditugu. Bai, ja, aspaldi. Eta orain, isilik, eta hau da zuen proba, total body, gorputza jarri behar dugulago dantzan. Totalmente, bai. Totalmente, total body. Nork hartuko du lekua? Nik. Josu, gozo no? Bazen bai, Josu? Ea klasean zeikasi dugun. Ea nabaritzen den. Josulo, venga, Apa, Josulo, maiok. Denbora. Malabarak. Ba, zona garri. Metxeroa, piztu, kandela. Bai? Ikain. Gorputza oso ondo, ea marrazten. Txupatxusa, globoa, piruleta, Ez? eguzkia, islada, ez? Beste modu batera igual, Josu. Reflejoa, Ez. Zer da hori? galdera ona. Aldatu, hoi da. Beste marrazki bat dau. Burua, aurpegia, Ba, gerturatzen ari gara. burua, aurpegia, belarria, Josu, Arrazoi. denpori dago bestera batera. Esan duzu Maialen? Ez. masaia, Ez. hil, jo, Bai, hartu legunazu. Garezurra. Palabera bat, garezurra. Bai. Eta lupa bat. lupa, vale. Bai. Bueno, Paradogikoki lupa ez dugu ikusi. Polita, ze poetikoa. bi, zeo zer da, 40 puntu hau pazuek. Ondo. Itz eskutua. Idoia eta Irati. Nordu maira. Ni. Irati? Irati zeure guztuko da? Itz eskutua? Bai. Bai. Neuria be bai, aurpegian igarte datzu. Neuria be bai. Hau paneska, kumazten den para. Papera, idatzi. Berdina, pergaminoa. Paso. Jokoa, xakea. Saltasoka, soka. Paso. Ederra, itxusia. Bikotea, satarra. Mustroa, piztia. Ikain. Fruta, platanoa. Pepitxak, sagarra. Tibia. Bai, pepitak edo. Nik esango nuken goizetan. Ja, Zema jende jaten duen goizez. arrazoia. Kibuia. Edo, kakaitzeko. Bueno, bi hitz dira. Kakaitzeko. Lastima, baina bat sartu da, 20 puntu. Segun batean guk ere egin behar dugu, jaski. Guk ere hartu nahi dugu parte. Igor eta miren, itz eskutua. Lagungo naiz. Igor du maira, miren barruti pentsatu, berbak esan barik, Hori da. eta banaka, hieran Txandaka, Venga, bikota sorte hon, guazen denpora. Pospollo, Sua, personaia, paiasoa, Osondo? Ikain. paso. Hildakoa, hilotza, erreta, krematorioa, materia, hautza, Bai. barkau. pasa, paso. Oinak, Zapatak, Beak. tapatzeko, galtzerdiak, Ai, hori bai. atea, itxi, beste...
Hartu lekuan Igor. Bai, hor Mirenekin inkontinentzia arazo txiki bat eta hitzak etorri egiten daiziola eta ezin eutxi. Polita zen, urrengo kontzeptua lehioa zelako eta erabili genezake pista modura. Publikoa! Lehioatik etorri delako, txalo, beroaz! Lehioako publikoa! Baina payazoa eta galtzerdia sartu dira, txalo gehiago. 40 puntu! Osondo! Ikain! Josu Maialen eitz eskultua dator, puntu asko irabazteko aukera. Jabetu nahiz, Maialenek Josulo deitzen dio? Bai. Josulo. Zara Josulo, Loidi, zara? beste askotan baita baino. Ondo. Josulo. Nordu Maira? Ni. Maialen hartu leku mesedez. Ia ez dagoen arteko konexio hori agerian geratzen dan, Josu kuarra egiten du. Ba, Josulo. Guazten bikote denpora. Berdura, Ikara. Nafarroa, Iruña. Bunengoa, paso. Paso. Landarea, Zuaitza. Lurren, Lorea. Ikain. Azaroak bat, Bi dira. Bai. Kri, Kilkerra. kotxea, Kamioia. Bikain! dutxatu, Ura. besazpin, Desodorantea. Osondo. Nafarroa, Oñez. Ondo. Bai. Tan, zainzuriak ziren, oso ondo, Geroak, zainzuriak, eta ezkara zuzen hasi, baina martxa hartu dugunerako, eta nola, Kri, Kilkerra. Segulakoa, 4 zuzen erantzun da, 80 puntu! Ikain, Markada joan nola duten ikusiko dugu 80 puntu Idoiak eta Iratik, Igorrek eta Mirenek 1 puntu, Josuk eta Maialenek 120. Triboren berbatoz, animaliak, zientzia, sentimentuak, emakume gorputza denetarik dauka liburu honek. Zonomia, nire harrienen poesia liburua, eta gozatu ederra hartu dugu liburu irakurtzen, eta gainera, Triboren berbak ere gozatu ditugu liburutik. Lehenengo panela seguentzat, Idoia zeurekin hasiko naiz, guazen denpora. Sukaldean baxera garbitzeko erabiltzen den lekua. Arraska. Gurdi edo orgek egiten duten hots esatzegina. Karranka. Odietan igaro bidea eragotzi, bidea itxi. Buxatu. Larruazaleko eritasun kutsakorra. Eskabia. Erdoia, Ugerra. izotz zuria. Antzigarra. Txorien kantua. Txorrotxioa. Aupa. Ido, esan do. Aupa, Ido. Ona. Eta Iratik ere aurreratu digu, Triboren berbak hasi aurretik, atzetik, gaur lanak, ondo aurreratuta, taula guztia osatuta, 1 puntu, bikote! Igor, miren, beste horren beste, liburu polit bat guk eskuetan, zonomia, poesia ederrak eta asmatzen ditugun berbak. Guazen, Igor, denpora. Marrazoren antzeko itxas arrain handia. Gelba. Armi-arma. Aramua. Ahoan janaria txikitu. Murtxikatu. Arrastaka. Dandarrez. Zaunka. Adausia. Zerbaiten usaina aditu edo hartu. Usnatu. Lepoa estarria. Sama. Hau pastuek. Oso esanguratxua Maialenen aurpegia. Pero, ojo, egu aurretik hasi gara, aurretik entozen, ebik ez da bugatu, baina egia da, ez dago lehino hemen barkatzeko Igor, taula guztia lehenbizikoan, 1 puntu! Bikain! Beste horren beste beharko dugu. Josu Maialen, ezin dautxik egin, ia sortie dauen, 3. taula ere liburuak utzi digu. Josu, zeugaz hasi, guazen denpora. Itxaspeko ondo areatxuetan biziden arraina. Xabiroia. Asperena. Kaka. Itxaspeko ondo areatxuetan biziden arraina. Xabiroia, Asperena. Zizpurua, Altzairuzko lanabesa. Lima. Karraka, Ardien, hauntzen eta kidekoen orroa. Balaka, Mozoloa, gau egaztia.
Berriro mesedez? Mozoloa, gau egaztia. Urruma. Itxaspeko ondo areatxuetan bizi den arraina. Sabiroia. Mozoloa kaka. Usuen zaratazan urruma hori. Eta berriz ere esanguratxoa Maialenen begira da. Ez que super triste nago, Bueno, orain karatuko dugu hori guztia. Momentuz punturik ez dela banatu. Bai, bat. Errebotean, bai, bat. Azatu duzu, 10 puntu. Ondo. Argatu, argatu. Itxututa zauz programadan Maialeni begira. Ez, ikusi Maialenen balako aurpegiak dio, Maialenen etxipen hori. Tolosarra da, gizu. Ia da. Markagailua, 180 puntu idoiak eta Iratik, Igorrek eta Mirenek 200 puntu, Josuk eta Maialenek 100. Izan ere, lehiakide baten aurpegian ikustea, jo, alago pena, ze Maialen. Beste aukera bat. Gogo handiz etorri zarete zuen biluzera, antza? Eta gogoa zenuten Josu jarraitzeko ere bai, nola bai. Ibilbidea pixka bat gehiago luzatzeko. Ia lanak ondo egin dituzuela, Eta azken erantzun oker bat medio joan garela, edo joango garela etxera. Eta gogo hori erakutsi duzuela, ez talako bat erreza, etorri eta aldegin, hemen beste lehiakidek esango dute, etorri eta zierako urduritasun hori leku hartuta asko zerrezau da, eta erakutsi zuie, hain minutu gutxitan, Josu Maialen, zeiatorrak zarien. Eskerrik asko. Total body, animo bikote, mila esker. Egira, hementxe beste esaera bat, Ilaski. Urte berri, zazpiki zahar. Ze 2023 da, baina horrendik ere jasotzen dugu zazpikiak jarraitzen dugu, jasotzen Donostiako ospitaletik esaterako, hainbat kartel, egia da, euren alde esango dugu Donostiako ospitalean, kartel asko daudela, horietako batean, honako akatsa egin dute, argindar pixka bat eta eskaintzen hasi dira, eta esan dute, kargatu hemen zure mugilirra. Mugikor bat oso dinamiko dena, pasako diazu zure mugilirra. Bueno, mugikorra jarri nahi zutela, baina sikiera eskaini dute leku bat mugikorra kargatzeko. Eskerrik asko, Leire Gandariaz, berak Leire, biali horrelako gehiago, Claro, zuek egon lekuetan ikusi, gurekin gogoratu, zazpike ikusi, gurekin gogoratu eta gustora, erakutsiko ditugu. Zerotik hasiko gara. Bueno, urte zarra eta urte barria eta oso sasoiona da zerotik azteko. Bai, ez da? Asmo berriak eta... Asmo berriak eta berritu pertsona hori guztia. Esaterako, Idoiak eta Iratik? Ze asmo berri? Bueno, ni orain arteko martxa jarraituta posik. Bai, Bai. Guau. Zoriantxu izan. Bai, pentsa, hoxe. Bardindu, Importantena orain hoxe. arteko, ederto. Ezaki, puentin egin, edo... Ez. Ataun alderik alde gurutzatu. Hori txendeu. Bai, Jode, sekulakoa. Definizioak asmatu, begiratze asmo ona, urte berrirako. Ea txanaga, oazen, denbora. Zalaparta eta arrautzak nagusi diren baserrietako gela. Oilategia. Bikain, tituluz dena, izaeraz ez da izaten askotan... Novela. Ordena aldatu? Nola ba? Ez da novela, da, no? Noblea. Noblea, hori bai. Gerrialdeko min muskularra. Lumbalgia. Hor sartzeko moduan? Lumbagoa. Gu koinarekin eta animaliek hankarekin ematen dugun kolpea. Ostikoa. Kain, ondorio baten zerrekatia efektuarekin lotzen duen erlazioa. Zerrekatia eta efektua, horren arteko lotura edo erlazioa. Zelitatea zer? Kasualitatea. Kasualitatea, oso no. Zotz egiteko esaten dugu dona. Katona. Bai, eskupilotek uratxe dute oskol. Larrua. Eta kontzientzia lasai izatean agertzen ezen sentimentua. Saiatu naiz, baina kide morarik eman. Bai, ondo? Damurik ez urte darriako? Damua zen, hori da. Albada lumbagorik, bez? Mesedez? Ederto, 760 puntu! Eta Igorrik eta Mireni ere galdera, bera. 2023, Igor, zeren bileagoa zaurten? Gimnasia mantenimiento. Zesan du, batek, mantenimentu lanak eta ingo dituela, alegia. Horrela gera gaitezen, sikiera, ez da? Horri utzi eskio listo ya. Vale, eta Mirenek? Nik bai, gimnasia. Klase igualen izan Taller berera joango gara, ez da? Eta gure lehioak institutoko gaztiek esaten, zer da hori? Zer da hori, Jakingo duzu, baina... Gaztetasuna. Bai. Zuek ondo, momentuz?
Bai. 2023-rako ze amets? Buf. Bueno, hauen ametsa, ohikoenetako izaten da ikasbidaia egitea. Hauek ez dute ikasbidairik? Lastima, antolatu du guk bat. Etorri beste behin eta hitz egingo dugu. Orain, zentra gaitezen, definizioa datozeta, Igor eta Miren, Debora. Saltoka dabilen intsektua. Matxin saltoa. Bai, banku baten menpe dagoen establezimendua. Sukurtsala. Sukurtsala, oso ondo. Adore handiko ekintza burutzen duena. Eroia. Eroia. Norbait barregarri usteko egiten den iseka edo burla. Iseka, burla... Norrantzikoa... Eta burla, esaten da? Saiatu? Trufa! Askoren igandetako arropa. Arropa? Alkandora. Euskal Herrian gaude eta? Ai? Mantenu lanetarako? Txandala! Esan nahi berekoak diren hitz bikiak. Hitz bikiak, esan nahi bera? Sinonimoak. Ai, eta azazkalen bitartez azala urratzea? Azkara da. Azamarka da! Igor ondo ibili da, beste Euskal Herrian gauz, esan dune, domekatan edo doktore, alkondari ondo plantxatuta, edo txandalismoa neuk egiten dudana. Domekaro. Bai, uste dute herri bezala hausnarketa hori egin barra daukagula, igual pixka mugatu txandalaren erabilera. Lasai. Doktore joateko ere txandala. Bai, lasai, ondo guez. 40 puntu! Hala da, Zigualen zara poteatzera, eta jendearen 180 prest dago 3.000ko bat egiteko. Edo zein momentutan. Poteatzeko edo 3.000ko bat egiteko. Bale, nire galdera orain. Bai. Zua iluzia izen da txandala zetaila. Karo, XXXL gero zabala dalako. Ez. Ja, egia da, Normalean gerri zondo, luzean behar du, hanketan motz, oso gogorra. Oso gogorra da, bizitza tarteka. Edo bizimo du, ankerra. Eroglifikoak, neskak, 3 eroglifiko. Eder, zeuentzat datozenak, eta asmatu. Hori nahi dute, eroglifikoek. Zeuek asmatzi, guazen neskak, lehenengo dator, denpora. Etxe aurretik pasako da urten. Kopa, Ez? txampaina, Ez? Bestera batera. kaba, Bai? kaba, Basoa? kaba ota, Ta. kabalgata. Bai! Epa! Ondo! Asmatu dugu hasiera, eta hori asmatu du iroiak, otari okenduta ta, eta algak ziren tartekoek. Bai. Kaba, alga, ta, kabalgata. Zondo, Balgata. Erto. Eta jendea txandalez jantzitan, ere? Ez, araia dotorez, Dotore, ondo, horregi datozeta. Ederto, idoi irati bigarrena, denpora. Egunen batean ezagutuko dut, Eben, ez? betxiki, Venezia. Oso, idoia. Antxe, aritzen eta, isil. Eben ez, bene? Eta idoia, Venezia. Venezia, hori da. Izan azara, alegia. Ahoskera ere itxatzita izuta. Tu, Jaski? Bai! Pare bat alditan, udan kriston berue, hilarte, urtezar bat pasatu genuen Venezian. Kriston batza. Pasada bat. Desastre bat, orduan. Orduen, udebarri edo, Bai, ez da. udazkenerako. Niri esan diate, nahi zidane, baina usain te dagoen. Bai, bermio eta raizan da hori ez da zer. Esarka bat, bermio. Orain portugarri hau, bai. Bai, ez da. Guk portuko usainek nabaritu duz, orduen prestatuta gauz. 3. eroglifikoa, guazen denpara. Pasaidazu, mesedez. Labana. Bai. Ona. Bai. Eta Labana, derto. Eta hau ere esan du, Labana. Ahoskera ere jarri dio, erantzun honi. Oso fin, biak ere, 3 zuzen erantzun da, 80 puntu. Ederro, Labana. Hau ere zu dezagutzen ba? No. Esan diate usaina, ez broma. Ez, oso ondo. Giro ona, ez? Oso ondo. Musika asko kalean. Oso ondo. Benetan, Bizitatzeko modukoa. Ederto, Igor Miren eroglifikoak. A ber. Asmatzeko... Gure fuerte, ja, Oso ondo. Bueno, behintzet, kamisetakua asmatu du, eroglifiko bat. Oso garrantzitsua izan dana, euskaldunontzat. Ondo. Beste beste behar dugu. Guazten denpora. Postrerako zer erosi duzu?
Jensua. Sua. Ez, zua ez? Zua ez. Behien? Gozoa. Ez? Gozo asko. Ez? Goz. Jesua esan dugu bestera batera. Ge hori erretzen zegoen. Errege, opila. Zan. Errege opila. Bai. Bai. Zerriote, idoiak eta iratik, Bai. zaila zela. bai. Begira, Bueno, empatia. baina errege opila. Puntutan empatia ez, Inkomodin eberko gineke. Eutxi, Galdera. Errege opileko muñeko txue. Edo babatxue edo. Bai. Ordaintzeko edo ez ordaintzeko? Ez, gero harriko egiteko ta, ez da? Tokatzen zaionari? Ordaintzea. Ordaindu. Gure etxen bai. Bai, zio zelan ordaindu. Eta nata edo krema? Krema, nata? Angetzapek krema da bai. Bai, Erto, ba, dos gauz, igor danatan, hieroglifikue, asmatzen duen, guazen, bigarren denpora. Izugarria izan zen bizitako... Beaz, Ez? Anbe, abe, Antzera? Ai? abetu, Aben? Abentura. abentura. Bale. Tu nahi ikusten baina. No! Bena, ez alderantziz, aben eta tunari, ba, ene, erregaitxik aldatu, abentura. Tunatako kantak, beti nabilo rankamotz. Ja, esan dugu, ni mariatxeetan adituan nahi, bai, tunetan ez errun beste. Bueno, klabelitos eta hori. Besteren bat? Behar dira, beste asumarketa bat. Txandala, bueno, tunak, Bueno, Kandorakin ondo. bai ez da. Uzagun hor. hirugarren eroglifikoa, denpora. Badakizu noraino nagoen? Kopetaraino. Irakurri. Kopetaraino, ez. Teko, kote, Kokoteraino. Kokoteraino. Kokoteraino, oso no? Koko. Batzutan koerri agertzen zaigu eta koda. Koko zue. Koko, te, bat, laino, erre. Aldatu da, kokoteraino. Eta publiko ere jabetuta Igorren, Usnarketa. momentu horrela gordin honetaz, haupa Igor, entzun da publikotik ere, oso no? Jotxal orain, 60 puntu, oso no? Eta bizkor, esaldi biurrietara goaz. Eta lanak ere egin beharko ditugu. Bizkor, lehenbiziko antolatzera goaz. Idoia Irati, biok prest. Bai. Debora. Oskar, saria, Ez, onelako, onelako. Ez, Protagonista. onelako. batek, Onelako... Dokumental. Ez, onelako. Oskar, Ez da batek, onelako. bi, Ez, onelako bat, bat. irabazi zuen, Ez, onelako bat. protagonista zuen, batek irabazi zuen, Ez, onelako bat, dokumental saria, protagonista zuen. Dokumental batek. Bai, hori bai. Joder. Bueno, dokumentala. Onelako bat protagonista zuen batek irabazi zuen Oskar saria. Homerra gaudelako, hori zola protagonista. hitz ez hitz. Bai. Martxa gehiagi aukeran eta gero atzera egitea ez da Bale, erraza. neska, gogoratu. Guazen. Bueno, badaude hor arrasto batzuk, ea bokalak orain. Debora. Ez da, Ez da, hegaztia, hegazti bat, baina, ahoko, ahoak, hauek bezala, mokoarekin jaten du, animalia bitxi, animalia bitxi honek. Hauko neskak. Wow. Ondo. Hauek, ahoko. Ahoko, mami. Ahoko. Ondo. Rosalia zaleak, Ondo. Beti hartzen da, baina mokoaren Motoaldiak eta tankeran, bai? Ari dira, hausnartzen, bai. hirugarren atorro nahi, Bozen antolatzera. Debora. Munduko futbol txapelketa. Guztiak, Ez. kiden, Ez. emaitza, Ez. futbol, Ez. batek, Ez. igarri, Ez. kide, Ez. honen, kide guztiak, Honen kide kide batek, munduko futbol txapelketako emaitza guztiak igarri emaitza zituen. guztiak igarri zituen, baina zer hau! Irati motomami, Motor arrankatut aurrera, Ua! Zer izan den hau, eta oso ona, arrastoa gainera. Bakipa. Ea hurrengoa, bokalak berriz ere. Txakurrak bezain, Nola, barkatu? Txakurrak? Txakurrak. bezain, zakarrak, Ez, zakurrak, aurretik. azkarrak, omen dira. Eta ala ere, piperra hutsak, dekin jaten ditugu. Jaten ditugu! Vale. Indar erakustaldia.
380 puntu eta neskak, ez da hegazti bat, baina hauek bezala mokoarekin jaten du animalia bitxi honek, honen kide batek munduko futbol txapelketako emaitza guztiak igarri zituen, txakurrak bezain azkarrak omen dira. Hala ere, piperra hutsarekin jaten dugu. Zer da? Baina ez da gaztea ez. Baina atea gaztea da. Munduko txapelketako emaitza guztiak. Erantzun bat neskak? Ornitorrinkoa. Venga, azken arrastoa. Ornitorrinkoa. Ornitorrinkoa esaten zu, ikus dezagun? Epa! Zego xo, ornitorrinkoa piperra hutsarekin. Ai, ez, olagarroa, arrazoia, baina mokoken asu. Ja, egia da pista hori, eta gero Pol, olagarroa erabilizuten hor, munduko kopako... Emaitza dira. Esan izan baitudek, futbolo baino kultura. Bai. Lastima! Komodinik ez, neskak ez da oikoa zuengan, baina... Ondo. Komodinaren arrantzan, Igor eta miren orain, Ea, abantaila hori baliatzeko moduan garen gero. Aurreneko aldiz. Ea ba! Eutxi, animo Igor! Ufa, Igor! Eta babes hau jasota... Bueno, danak, Asmatu horitugu lauak. Lehenbizikoa, badator, denbora. Kanturako, lanerako... Lanerako. Eta... Ez, lanerako... Izan. Ez, lanerako... Ezik? Lanerako gune. Ez, lanerako... Emakumeentzat. Ez, lanerako... Eta... Ez, lanerako... Izketarako. Ez, lanerako... Eta... Ez. Lanerako gune. Ez. Nako ziren. Lanerako... Ez. Ez. Lanerako ez ezik. Vale. Ni esan da esan, ez. Ez horiek oso gaiztuet. Ez hori... Baina momentu edik aurrera ya, ez. Bokalak. Ezkorrez gara jarriko, Ez. Eutxi goiari. Venga, ba. Denbora. 18garren. 18garren. Mendetako. Mende... Mendieta... Ez, mende... Mendetako. Ez, mende... Mende... 18garren mende... Mendetako. Ez, mende... Beste okal bat. Menditako. Ez, mende, mende... Eta gero... Eta gero... 18garren mende... Mendeko. Ez, tik... Mendetik aurrera. Ui. Nola ikuste duzu, Igor? Gaizki. Bueno, Igor, ez dakit. Bajo igual. Batzuk ondo be bai, Ondo. Bai, bereti dago. Presillo sartu zei. Bai, ez da, orain ja zaletua bere kontra bihurtu dira. Ea, 3. antolatzen dugun, bai? Venga. Denbora. Kontzertuetarako. Turismorako. Ez. Erabiltzen. Ez. Berritu. Ez. Ondoren. Gaur. Gaur. Kontzertuetarako. Ez gaur... Ere. Gaur... Gaur egun. Egun. Turismorako. Ez, gaur egun. Kontzertuetarako. Ez, gaur egun. Berritu. Berritu. Eta... Ez, gaur egun. Berritu. Turismorako. Ondoren. Gaur egun berritu ondoren turismorako, bla, bla. Zer da nigan. Animo, Hasi garen erako bazirudien mundua konkistatzera egin doazela. Bai. Apa, animo, txaloak eta... Bat sikiera. Venga. Hain beste zordi oguta gazteko harrila honi. Bokalak, denbora. Eraikin. Eraikin. Hauetako. Hauetako. Ez da, Era... Ez da, Hauetako askok. Ez da, Arek. Ez da, arek. Ez da, Erek. Ez da, munduk... Eraikin hauetako. Hormak. Ez da, Urek. Urek. Eraikin hauetako urek, ez da punturik banatzeko. Zeo zerra entzun du, urek, lanerako, gaur egun. Eta galdera egin behar dugu, komodina jokoan daukagulako, ze izan daiteke? Altabosak. Altabosa ikus dezagun? Garbilekuak, bai. Gaur egun, barrituta, turismorako erabiltzen dira, kontzertuetarako. Kontzertuetarako, bai. Bueno. Bai, Ez dut sekula alakorik ikusi? Ez. Olako pai. Bai, Olako pai. kontzertuetan ez. Kontzertuk ez. Bueno, kontzertua orain datorrena, tiraka, sokatirara goaz, idoiak eta iratik 250 puntu, Igorrek eta Mirenek 100! Komodin barik, puntuak ia hortxe, eskartxu baina ia nork lapurtzen dituen bata bestienak. Sokatirara goaz. Miren Igor, zauek hasi? Venga, ba. Osondo zabiltzie, komodin barik. Gaizki. Pitaldeak. Erantzuteko prest? Bai. Guazen, denfara. Zein arlotan aritzen da Elena Odriozola artista? Antzerkia. Ilustrazioa. Zein iriri deitzen zaio Sagarrandia? Zein? Errezin. Sagarrandia.
New York. Zer koordinatuko duan Elordik Asierra Mondoren leku hartuta? Paso. Korrika, ze hizkuntzako hitza da aloha. Hawaii. Bai, hawaiera. Sagar handia errez iltxalo ero bat, benetan, ulertzen dut, presakatari ginelako, baina erantzuna zoragarria izan da. Idoia eta Irati, puntu asko, zuzen erantzun. Neskak, guazen denpora. Zein herritan egingo da 2023ko kilometroak, jaia? Ai, Zarautz. Errenterian, nola dio Berritxarraken kantak gelditu ginen eta etzinen Agertu. osondo. Igor, miren, denpora, zein forma du errugbiko baloiak? Obaliskoa, obaloa. Bai, obaloa, obolatua. Obalatua. Obeliskoa, obaloa. Familiko. Asteriskoa, obeliskoa. Geratu dela denbora, beste behin, eta hori da garrantzia duena. Baina ere denbora asko dago aurretik. Aldatu ditezke markagailuak, Idoia, Irati, animo. Denpora, zein beste aktorerekin osatu ohi du bikotea Patxo Telleriak antzerkian? Mikel Martínez. Oso ondo. Ondo erantzun da, oso ondo. Igor, miren, denpora, zein hiritan dago Baluarte jauregia? Bilbo. Iruña. Iruñean dago. Euskal Herriko zein unibertsitateren laburdura da BCC? Bizkat. Paso. Basque Culinary Center. Zein musika estilotako erregina izendatu zuten Aretha Franklin, estatu batuarra? Jaz. Saula, Lapurdiko zein herritan dago Irati erakustazoka? Paso. Miarritzen, ze kiroletan aritzen da John Ram? Golf. Oso ondo. Oso, al límite. Tak. Etxe mugan, bai? Un minus, Punturi bat ere ez, zer galdurik ere ez dago. Dena irabazteko. Galtzeko arriskua, Idoiak eta Iratik, nahiz eta errenta sekulakoa den. Animo neskak. Neskak, denpora, zein da Costa Ricako hiriburua? San Jose. Oso ondo. Igor, miren, denpora, zer du buruan Pirritx, Porrotx eta Marimototx pailasuen pupu pertsonaiak? Gloria. Tirita. Pupuk, tirita. Tirita bat. Gloria esan dut. Eta ez dugu punturi galdu. Bueno, nenuztan apurroiek, baina markagailuek iraulita jarraitzen dute erabat, 39 segundo, 350 puntu. Diru bilakatuko dira, Idoia eta Irati, eutxi beraz. Neskak, denpora, zein sigla erabiltzen da Ipar Atlantikoko itunaren erakundea aipatzeko? NATO. Oso ondo. Igor, miren, denpora, Euskal Herrian arratsaldeko 3 direnean ze ordu da New Yorken? Behatziak. Oso ondo, goizeko 9. Eta errezilean 3. Bai. Ondo erantzun da, oso ondo. Neskak, denpora, zein herrialdetan egin zuten urrian COP27 klimari buruzko gailurra? Portugalen. Egipton, ze kiroletan aritzen dira Gasteizko pou banaiak? Eskaladan. Oso ondo. Zoragarri. Eta eskalatu. Alaxe jarraitze dute Idoiak eta Iratik. Batere barkatu gabe. 16 puntu zuek, 16 segundo aurretik, bizkor eta zuzen erantzun aldela. Guazen denpora, zenbat konkor ditu dromedarioak? 2. Bakarra, ze probintzietan dago Pagoetako parke naturala? Gipuzkoan. Oso ondo. Etxien. Igual herri esan. Idoia, Irati, denpora, norenak dira Aida eta Nabucco operak? Berdi. Oso ondo, berdi. Ja horrekin, ari gara amorru pixka bat ere ematen. Parkat. Ez, baina botatzeko erreferentziak ere argi izan behar dira. Berdi esan, eta asmatu, Igor eta miren, animo. Denpora, 80ko hamarkadako urtetan gertatu zen Txernobilgo istripua. Egira! Eta denak ere zitu galdu, denbora bukatu denerako, Idoiak eta Iratik 349 puntu. Igorrek eta mirenek puntu bat. Agarra. Denpora apur bat, galdu dugu hor, eta emaitza hau sokatirarena. Igor, miren, zeuen zain egongo gara horrengo biluzaren haupa bikote. Itxaur gehiago, Eutxi. Eta Euskal Herriko prentxan, irakur daiteke edozein titularretan, Irati eta Idoia, Andre eta Jabe, biluzeko sokatira proban. Zer da hau, Zuze, bat ere barkatzen. Irabazi eta nagusitasun osoz irabazi argi. 349 puntu irabazi dituztelako gaur, eta honen bestez 5 zifrak ere konkistatu ditugu. 10.028 euro dagoeneko. Irabazita.
batzuek. Eta konkista horrek ez baitu etenik erne gaur zakua jokoan baititugu 2018 euro. Oso ondo. Ederto. Merezitako txaloak gure neskentzat, ze txalo honak, lehioatik, gure Barandiaran institutoko neska mutilak, txaloek emoteko bi eskuek, bosta txamar, eskuak otxien, guk bosta txamar, gizakiok. Animali askok bebai. Beste animali batzuk ez. Kontuz. Esate baterako, San Ferminetan eta entzierroetan, zezenak eta pasaten dienien, eurina txamarrak, bai, hartasizen moduan eta egiten dute, oso gai apasionantea da, hau, Bueno. Guazen, jaun Andreak esakoaren bila. Ba, jolas egingo dugun eskak, kontzeptuak, eremuak. 2, 3, 4. Ondoren azalduko diren animaliek. 2, 3, edo 4, behatz, atzamar. Dituzten asmatu beharko dituzu, Animalien kasuen bihatzak izango dira. 2.000 euro jokoan, eta pentsatu, eta etxien bebai jolas egiteko moduko. Ariketa. Lehenengo animalia, errinozeronte zuria izango da. 3. Horrek ez deko elefantien moduen holan. Igual 4. 4 baina bai? 4. Bueno, ba, 4. 4, jarriko dizkiegu. Dromedarioa. Dromedario, 2 esango nuke, Nikolan, hola, patxa moduen banaldute. Bai. Edo 3. Bai. Atzerantza badeko beste bat. Klaro, ere kontauko da. 3 jarriko dugu. Eta mutu gara 2 eta 3 jarri dugu. Ostrukak. 2, 3, 4. Atzea 4, bat 3 eta atzea 4. Bai. 4, jarri dizkiegu ostrukari. Basurdeak. Basurdeak, 2. Bai, horre mendizien holan... Bale, bai. Astarna behintzat. 2. Oreinak. 2 behatz, 3 behatz, 4 behatz. 2, 3. 3 koitu gara. Basurdea eta hauntzen antzera. Baina basurdea gaino oreinek ez daukiola... Bai. Ez dakit. Diduk iruditzen zausan ez dakit. 3. Venga, bai, 3. Dakit ez dakit. 3. Behiak. Azte galderea. 2, 3, 4. Zenbat behatz? Behiek, Behatz, nik izkezango nuk ez dekit behatzi bat. Apatx bat, ez? 2, basurderi bezala, 2, hola, hundikotea. Behatze da patx, ondo. 2. Hipopotamoak. 2, 3, 4. Venga, 4, jarri dizkio. 4, jarriko dizkigu. Irira, marrazkitxok egiten, buruz. Inoiz ikau gabeko gauza bat, eta... Bai azte moduz, joan zaigun ariketan, hipopotamoari 4, jarri dizkiegu. Bai? Sondo, Bai. eta 4ak erabiltzen ditu, oinez ibiltzeko. Behiari, asko pentsatu eta gero, 2. Bai? Oso ondo. Apatxdun animalia, 2 behatz, oin bakoitzen. Basurdea. 2rekin. Zuzena da? Oso ondo. Behia bezalaxe? Gauza bera, apatxduna, 2 behatz. Dromedarioa, zalantza egin duzue? Idoia 2, 3, mugimendu eta guzti, dantza eta guzti. Dromedarioak, ikus dezagun, 3. Zuzen zegoen, dromedarioak, ostrukak eta behiak 2, errinozeronteak 3. Baina jo txalo eta gogoz gainera, eta zuek ere azaparrak erakutsi ondo.
10.000 euro. 10.000 euro eta 28 ja irabazita badituzelako. Eta beste saio zoragarri bat. Idoia eta irrati mundiala zarete. Baneskak! Etxeko guzti, eskerrik asko Errebatiarren. Agur, ben agur.